agartzen garenok gara, gurasoak, aite eta ama. Eta gero, laune barrabok. Haxe da, baserria Larragan izena dekona. Antxe hain zuzen, jaion intzani 1941-ean, neure aitaren eta amaren ohean. Eta hortik urten eban, eskondu nintzen egunean, Lemoarantz. Maiatzaren batean. Bai. Ja, horatze pasara hori, zero dan. Perdidon, urte batzu pasau dire, ordurik ona. Ba, ez guk mendion ondo pasau dugu. Makine bat, barre. Behar bada momentu hori larriena irratira da dituzen duena? Egunon. Soy Bego, mi marido es el consejero de interior. Quisiera decir a ETA públicamente que nuestra única fuerza es Euskadi. Y un ruego. La próxima vez que intentéis matar a mi marido, os ruego que primero os aseguréis de que le acompaño, porque yo quiero morir con él. Lasa eta Zabalaren familiko izuk eskutitzen bat idatzen zentzak, Omari? Irudibena, benetan penagarriak izan zirenaik, jentea panteoien ganetik ieska, ertzaintza golpeka, jentea odola dariola, eta benetan penagarria. Otzailaren 7an, zure urrean zin egiten neban une hori. Baimen hasi ginean bai lehendakari. Ibilbide 23 urte joan mari hori. Ibilbide luzea eta niretzako ohoretsua. Inozente egunean, zehaniko baserri baten, bildu nintzan gabai baten, Gorengo auzitegiko magistratu bategaz. Eta, bueno, are kontatu eustazan geuzak, benetan harrigarriak eta harritzekoak dira. Aita moduan, zelan goa da? Aita moduan zeri bat esan dure emendik, baina, bueno, nik gehien azpimarratuko nonkena da, balore dun persona bat erra. Etxean da kanpoan, benetan da bakarran,